goaz, eta pentsatzen egon naiz nik, liburu bat irakurtzen abil oso interesgarria, eta denporaren makina baten bidai egiten dute protagonistek. Eta pentsatzen egon naiz, erabiliko nuke nik denporaren makina bat? Erabiliko zenuke? Bai. Zertarako? Atzera joateko. Atzera aurrera, niongo zinateke. Nik bidaiatuko nuke iraganera. Iraganera, nipe bai. Bai, nora? Nik kotileatzen joango nintzateke Tudorren kortera. Tudorren kortera? Bai, Enrique Zortzigarrena eta Ana Bolena zelakoek ziren ikusten. Benetan. Bai, egongo nintzenan. Iraganera. Zu? Ni iraganera bidaiatzen hasita joango nintzateke, atzo arratsaldean, eman nion komuneko ateari, behat txiki tartearekin bagizu, pam! Bidaiatuko nuke horra, eta pauso bat eskumara eman. Bai, bakoitza bere praktikotasunetik. Nik ere atea jota zen nuen, Tudor! Aurrera begira, jarriko nintzateke, jakitsi erren bakarrik. Bueno, oso moduz, Garazi Erroki, ongetorri. Inoiz egin zu jariketa hori? Denporaren makina bat izan da, Garazi? Erabili bai? Bai, nik atzera bai. Atzera bai, nora? Bueno, oin, momentu honetan esango netzun, Juan San Astera egon ebala. Final batera edo, ez da? Final batera eskuratu. Baina, aukeratzeko, izan da? Ba, ez dakit leku bat, ez dakit, igual erdiarora joango nintzen. Ez dakit, inguru ikusteko, ez da, esan aldatu da inguru. Ez dakit, esatearren, ez? Esatearren. 6. saioa, 1.223 euro euren markagailuan, Garazitarokeren markagailuan, eta ez tarritzeko atzere egitea eta finalen bat eskuratzea. Hori. Hortze da bintozelako, egunero, ongietorri gaur be? Eskerrik asko. Aixa eta Paul bestetik, zuek ez dakit nora bidaiatuko zenukete, baina aurrera zoazten biluzen, eta hori da garrantzizkoa, ez da, Aixa? Bai, aurrera duten jarraitzen duen. Bi saio, bigarrena gurean. Momentuz, dirurik ez du irabazi, Paule? Gaur bai, akaso? Egituko gara. Ze amets daukazu, horrela buruan? Diruarekin... Bai. Hipoteka ordaindu. Hipoteka ordaindu, begira, denboraren makinan aurrera egin barrago, desente, gainera, etxea ordaindu alizateko. Ikusiko dugu, jarri dezagun aurrera, eta miluzek zer eskaintzen duen. Ados? Animo boikote, zorte hon. Gure lehiakide berriak, Markel Bull, zelan zauzie? Oso ondo. Ongietorri, miluzera. Erdin. Zelan animatu zari, Bazkari baten. Irten zan historia, aposto, ostia, aterako gea, biali genuen, eta aukeratuta gehiatu ginen, hemen txai gaude. Itxalo, mazu, Bull, eski aurretik ez baitu DJ jartzen. Bera da DJ, Bull, txalo, beno bat! Bera da gure Bull. Gure Bull. Bera da gure Bull. Bueno, besteak beste, zelan bueltie. Bueno, hemen lankide izan ginerako. Izan zen, hori da. Bai, aurreko miluzetan neoten izan langile moda. Eta orain, klaro, ordutik ona, DJ lanetan ez dago. Kike gaztetu inda. Hori da, nola aldatu dira gauzak, ez da? Markel, zeuen musikarekin lotura? Bai, ni bere teloneroa naz. Ona? Bai, claro. Eskenan bera protagonista izarra bera da, eta nire... Markel musika jartzen hasi, eta gero datorrela Bull. Hori da. Erromeri talde baten zabiltz. Bai. Erto. Eta dirutxue, hemen pentsatzen hasi behar da, zer egin? 17.000 euro ditugulako, 19, 20. Aurrera seitu. Eta gero... Bizkana. Eta gero zagotegia. Ongietorri bikote. Fenomeno, eta guztia esan da, miluzeko disko festa aztera doa. Guazen aurrera! Guazen, laian hasiko gara gure lehenengo proba. Azeparea, Garazi Erroki azeparea zegoena be bai. Gertakari historikoekin egingo dugu jolas. Historialariak izan da, ondo. Norduen, Maira, hartu rokeleku mesedez. Gure historia irakasleak, hori da. Gertakari historiko asko ezagutzen dira, egunarekin lotuta. Venga, pareak osatuko ditugu, guazen, den para. Igandea. Odoltsua. Ai. Urria. Kraka. 29. Kraka. Bai. Urria. Iraultza. Gaua. Kristalautziak. Osondo. Eguna. Ostirala. Etorkizuna. Haupa! Klasean denak errepasatuko zen iduzten noiz bait, ez da? Eskerrak ondo indoten. Bai, haze presioa, bestalde, egia da, igande odoltsua, Bloody Sunday, YouTube ere segulako kantua egin baitzuen, ostirala eta etorkizuna, Fridays for Future mugimenduarekin lotuta, eguna, bigarren mundu gerrako, egun
garrantzitsua izan zen, kristal hautsien gaua berriz, naziak juduen kontra, urriko iraultza Leninen gidaritzapean gertatutakoa, eta 29ko kraka, New Yorken, burtsak krak egin baitzuen. Haze krak parea zuena ere, 60 puntu bikote! Aiza eta Paule, lonean hasiko gara. Aiza, ibiltzen zara eskalatzen eta? Saiatzen az, bai. Ondo, Bizkan, surfa no bata, baina... Dinot, kirolari txuri badako zuie. Danian txarra, baina dana etxut. Oso ondo, mendiekin egingo dugu jolas. Herrialdeak eta mendiak lotu, nordu maira. Neu. Aiza, hartu leko mesedez. Ba, herrialde hauetako mendirik altuena. Zein den, asmatu beharko, guazen, denpara. Aconcagua. Mexiko. Chimborazo. Ecuador. Bai. Aconcagua. Argentina. Da neblina. Brasil. Logan. Canadá. Oh, Denali. Ameriketako estatu batuak. Zidlaltepetl. Mexiko. Zerri, bai. Badute Mexikoko izen hauek, esaldi bihurri egin tankera bat ere, Bai, ondo. bokala falta balira bezala oso polita dira. Izkeran. Aconcagua, Argentinan, 6.961 metro, Denali, estatu batuetan, Logan, Kanadako mendia, 5.900 6.000 metroko alturarekin, Chimborazo, Ekuadorren, 6.263 metro, ondo esango dut nik ere, Zitlaltepetl, Mexikon, 5.696 metro, eta Da Neblina, Brasil, ondo auskaduta. Da Neblina! Zoragarri, zeiak ondo lotuta, 60 puntu zuak ere! Zitlaltepetl, ondo. Amestu egingo dugu. Zeue behitu eta ametxetan hasten gara. Markel Bull, ameslariak zarie? Ez, 5 segundutan lotan neoten. Baina, Amets gutxi. nian egitzen bizatzen, amesteko bull egin behar da lotara joan. Bestek amesten dute buletekin. Hori da, ze bull ez da lotara joaten sekula. Azkena, bete. Hori da. Nordu maira, Neu. hartu lekuen. Markel. Markel mesedez. Amets egingo dugu. Musika taldeak alde batetik. Bull, hau asmatu behar Presioa, da. presioa. Hori da. Musika irakaslea, bera. Eta ja, ametsen bat izan duten musika taldea guazten du. Esan? Ametxetan. ETS. Ondo. Amets baten bezala. Zutagar. Oso ondo. Amets bat. Alaitz eta maider. Gain. Amets guztiak. Zesatek. Amets eroak. Betagarri. Venga. Eta amets prefabrikatuak. Ertzainak. Hau ba. Wow! Oso ondo. Bakoitza bere esparruan. ondo. Noski, batzuk historia irakasle, beste musika irakasle. Bikain. Hau presioa zan, No, ondo, presiopean ere ondo. Amets bat izan un ezizkoa, alaitz eta maider, ametsetan, ETS taldekoa jarri gintuzen, amets prefabrikatuak ertzainakena, album bati izen eman zion kantua. Hori da, amets eroak betagarrirenak, 2000 urteko kantua hau, amets batean bezala zutagarrekin eta amets bustiak Zesatek taldearen eskutik. Hau da, dantzaldia oso ondo. 60 puntu zuek ere! Brava! Zea zera, Horrela bai! Ja imintzio katazitakoan! Auskalo. Eta Aixa eta Paulek aukeratuko dute, lehenbiziko bikotetik nor jarriko dugun? Arrazteneta. Garanti, oso ondo! Fenomeno. Ia ba! Momentuz lortu zitezken puntu guztia lortuta, segi horrela. Depora! Bai, lanbide bat. Txapista, mekanikoa. Bero? Ondo. Bai, soldadorea. Bai. Ondo. Arrazen hasiko gara. Landare bat. Ondo. Kaktusa. Jatekoa. Orburua. Bikain! Sabatu, mizu. Nekatuta, pena, dramatikoa, drama. Oso ondo. Parazi. Telebista, arbela.
kristala, harri bat, edo zer da hori, horri bat. Arbela garbitzekoa. Ez? Ez. Parabrisasa. Ez? Harria, arroka. Ea, saiatu roke? Harri bat, ez. Mantxa bat. Zagit. Hartu leku garazi. Zen erraza. Sukalde baten hobeto. Bai, kexurgagailua sukaldean. Bai, ez dazte... Edo dena dela. Bai. Jarri dugu autoa eta kea. Bota botatzen zen baina xurgatu beharrekoa. Zondo eta bestetik polita, horburua jaten. Pac-Manen bertsio berri bat asmatu dugu. Gaztak beharrean horburua jate dituena. Eta hor zondo, soldadori flash dance ikusi eta danok nahi genuen izan. Pinotz. Hori gogorra izan bide, hilabeterako, Bai. Ederto, 60 puntu! Bai, probatu baina. Hilabeterako, Gero miluzera buelta. Egin Hori da. zartaz eta soldadora izan. Aixa eta Paule, eta Markelek eta Bullek bidaliko dute bietako bat maitxora. Ni bertai. Aiza. Aixa, oso ondo. Ogia da, itxu-itxuan ari direla hauek. Bai. Talentu ote dute edo. Biak oso finak, egia esan. Gogotxu bereziki, Aixa. Heldu bat, denbora. Pusika. Trompeta, tromboia. Vale. Bai, oso ondo. Oso ondo. Ja, Paule? Intxaurra, Espainiak. Ba, bero. Kakahuetea. Kontu zimintzioekin? Beste frutidor bat, kakahuetea, pistatxoa. Venga, keinu barik. Anakardoa. Pipak, ez. Beste bat paso bestela. Oso bero, Paule? Pistatxoa, kakahuetea. Almendra, zen. Tuberia, fabrika. Bero. Tximinia, kea. Kontaminazioa. Fabrika, industria. Bai. Industria. Industria gunea. Bai, oso ondo. Bai. Peluka, txandoa, kapela, sargentoa, segurata, erregea. Erregina. Bero. Korria izan. Faraoia. Eta fruitu lehorrok orokorra behar genuen. Fruitu lehorra. Orokorra bezala adierazten. Momentu bat erizan dezak izan fruitu lehor den dani. Eta Aisak marraztu beharren egin du. Begikeken adierazi hori. Familia berean jokatu ditugu dena den erregea, printzea, segurata, bueno. Oitza berea. 2 puntu! Makinatu ditut Inglaterrako hauek. Markel eta Bull, kasu honetan zuek augeratu. Zuek auge. Ez, iritsi berriago aitzarete, nor da trebeena. Inor bez. Ados, Ni nor baino joango da. trebegoa. No joango naz bai. Ados, Markel joango da, bera jarriko dugu Ni imintzeko baino hartu lekua. trebegoa, seguro. Eta Bull, zure lana kasu honetan, musika konturen baterea gertuko da. Akaso, zu bota proposamenak behintzat, Egu gure laguntzen dizu egun apur bat. Demora, Markel. Ba, Kamiseta. Tela. Josten. Bero. Jostuna. Bai. oso ondo. Azki bat. Behatza. Askazala. Mendia. Tontorra. Bero. Zerua. Tontorra. Elurra. Bero de Bull, Eta tontorra. Gailurra. El Paso. Jau. Pertsona. Kalba. Buruzoila. Ez? Ilea. Ez? Zer da? Kaspa. Ez? Kopeta. Hori bai. Jatekoa. Pizza. Borobila. Bai? Bai. Torri Markel. Torri Markel. Aldapa. Aldapazan. Bai. Eta Eta besteak krepa. Jateko hori krepa zen. Bai, bero ibili gara, dena den, Ba, bero itendik. Bai. Bai, segurakoa. Oso ondo, 2 puntu! Eta
Zile-zileketik, hitz eskutura goaz, markagailuak nahiko berdinduta, beraz, zeuen esku, aldeak lortzi edo ez, Garazi, nordue? Bera. Garazi. Bortxe, eskutatuta ditugun zuen hitzak, guazten denpora. Republika, Monarkia. Ondo. Maiukize, Fruta. Ikain. paso, handia, Txikia. bestea, Ertaina. Ikain. paso, kotxea, Furgoneta. gasolina, Petroleoa. elektrizitatea, Elektrikoa. biak, Hibridoa. Oso ondo. paso, hitzaren Liburua. aurrean, Aurrizkia. antzekoa, Ondo, Garazi. Erroa, bale. Erroa. Bai, matematika irakasleak izan bazinate, akaso, Bai. errokarratu eta bat eta beste, baina Ondo. laguntzari bat ere behar gabe. Lau zuzen erantzun da, 80 puntu! Aiza Paule egin dezagun jolas gaupe. Nordue? Ni. Paule hartu leku mesedez. Eta, batzuk asmatzeko gai garen. Eta aldeak murriztu, guazten denpora. Kamera, bideoa. Azpian, tripodea. Oso ondo. Paso. Fruitua, lehorra. Zuaitzetik, zagarra. Gogorra, pinaburoa. Karibean, kokoa. Oso ondo. Borobila, baloia. Bestea, karratoa. Oi? Bizitzeko, arnasa. Planeta, lurra. Bestea, ura. Gurea, lurra. Paso. Kablea. Aiza, mundua. Mundua, bai. Bai, baina ez da... Paso esan duenean, hori Edo, pentsatzen. bai. Kontzeptu bihurria dira dena den lurra eta planeta eta lotze ditugulako, baina mundua behar genuen, gainontzean tripodea, kokoa, karratua. Proba borobidea, 60 puntu! Ondo, Markel eta Bull, beste taldeko oso ondo, zeupe, beste erronbestekin beharko. Nordu maire. Bera. apabul. Hartu lekuen. Bortxe, banaka. Iaz matzen ditugun eskutatuta ditugun hitzoiek. Badatoz, zuenak be, guazten denpora. Ibiltzeko, Oinak. karretera, Bidea. ondokoa, Arsena. Belarra. oinezkoak, Zebrabidea. ibiltzeko, Kalea. ondoan, Paso. paso. Kollarea, Sardeska. ez, paso. Paso. Hil, Bizi. hil, Ilkutxa. bakarra, Horri, kutxa zen. Kutxa, Eta espaloia be, tragatu gara purtsu bet. bai, errepidea bai. Espaloia. Oinezkoak ondoan ibiltzen bai dira, zebrabidea esan dugu, espaloia, eta gorpoa ere goiaratik edo abiatu gara nahiko nahaztuta. Azkenean proba bukatuen erako punturik bat ere ez. Estima! Markagailuak nola dauden ikusiko dugu, 200 puntu bildu dituzte Garazik eta Roke karratxeko musikan. Aitzak eta Paule, lekeitia sopela neure iruromei, zornotza urruña Markel Bull, Egia, kontuak asko aldali dezkela, tribuaren berbetan beti izaten dira gora beraketa. Eta hiru panel prest ditugu adidanok, ia erreboterik edo dauen, erantzuten lehena, Garazi lehenengo tablo honetan, guazten denpora. Arasa, komoda, Gernikan. torroia, Arasa, komoda, Gernikan. Baitin. Arasa, komoda, Gernikan. Eskapolota. Lodikotea. Torroila. Aserretu, zaraitzun. Purrustatu. Seguru, arratian. Baitin. Erdi mozkortu. Txoromorotu. Baldarra. Gangela. Barraskiloa, txandion? Matxin kirriloa.
Hau da, maia, Aiza? Zan duzu, denetik egite duzula, eskalatu, iztegia errepasatu ere bai. Bai, arratsaldetan ordu pare bat. Ba, oso ondo inbertitutako orduak, 100 puntu bikote! Bigarren taula beba dator, Aiza zeu erantzuten lehena, adi beste danok, guazen denpora. Lo egin. Bumba egin. Masaia, iparraldean. Ejua. Lo egin. Bumba egin. Masaia, iparraldean. Matela. Oiua, altzan. Ejua. Aurdun, hegoaldean. Katigu. Jorratu. Elakanari. Lardazkan, zestelka. Kiskun kaskun. Emakume baldarra plentzian. Ganoka. Aupa. Aiza da Paula eta Aiza, ez daukate hauek punturik eta batere oparitzeko. Zuere berarekin aritzen zara, iztegi errepasatzen. Bai, geratzen gara. Segulakoa, beste 100 puntu bikote! Markel Bull, ez da berbarik gritxe, ez da rebotarik egon, beraz, zegoenari utxi. Markel, guazen denpora. Pertxenta. Mindrina. Pertxenta. Txotxapaindua. Gantzontziloak. Ipurto jalak. Zikinetan ahasi jantzten den emakumea zaran. Mindrina. Grina zaletasuna hegoaldean. Tangelua. Arazi, Pertxenta. Txotxapaindua, Gantzontziloak. ipurto jalak, Zikinetan ahasi jantzten den emakumea zaran. mindrina, Grina zaletasuna hegoaldean. afana, Alferra nagia goierrin. tangelua, Hilerokoa eduki. gorriegon, Nahi gabe atxekara Bizkaian. afrontua. Opa. eta behin gertatuko errebotea oso ondo, Garazik eta Rokek. Peor bai. No, 100 puntu bikote! Markagailuak! Trigoren berbaketa gero, 300 puntu lehenengo markagailuan Garazik eta Rokek, Aizak eta Paulek, 360 puntu, Markel Bull! 100 punturekin geratu gara. Markel eta Bull! DJ-a eta teloneroa aipatu ditugu, iritsi zarete, eta martxan jarri dugu diskofesta, baina harri-harriki... Telonero bihurtu bai. Bai, ez da? Bizkor bukatu da gaurkoa, Bull! Tita. Ba, bueno, sorte hon oparitze gau. Beste jarraitze guen nahi, eta... Bueno, azkenean gauza ongi pasatzea, eta demo gutxi pasa dugu, baina... Pasa ongi pasa duzue. Bai, berriro etxe honetan edotea, eta... Zuekin aurrerantzean ere ondo pasatzeko aukera izango da, esan bezala Bullen diskofestetan, Markelen erromeri taldea, izena nola du, erromeri taldea? Zirkinik bez. Zirkinik ez. Zirkinik bez taldearekin. Ez dakit emanaldiren bat, promozionatu nahiko batzen dute, edo? Eta kitu bai beste talde bada, bai. Baita ere? Bai, bi taldetan jota da. Gero Bullek polita banatze ditu... Erritmo zueteta badauzela. Bai, hori da. Eta Bullek banatze ditu egutegiak. Bai, hori... Famatuak bihurt. Oraindik ere bai, Mantentzen du ohitura hori, beraz. Egutegiak hartuta. Badituzu. Bai, guk asko etxien be, bai. Bull, placer batala. Markel, placer bat zuezetuti. Da placer batala zu edo non ikustie, eta zugaz dantzan eitxit baten garan bako txien. Zerrik asko! Baikote! Eta beste erronka bat. Iaski, tarteka etxean zaudeten noi erronkak luzatzea gustatzen baitzaigu. Kalekumea naiz ni, zu, Ilaski? Bai. Bai, ez da? Bai. Bueno, baserrian jatorriren bat edo beste badaukagu noski, baina baserri omenaldi xume bat egin nahi genieke miluzatik. Horregatik, aste hontako erronka deialdia partekatu ezagutza dituzen baserri izenak. Izen polit bereziak izaten bai dituzte askok, sare sozialen bitartez jarri harremanetan gurekin, eta esan bezala baserrien izenak partekatu, gero guk hemen probatan eta erabiliko baititugu. Esaterako, Amona Maria Egoarre baserrikoa zen, Amonat ere Aiene baserrikoa. Zederrak. Oso politak, izen guztiak. Ondo. Esan dakoa, bidali partekatu gurekin eta erabiliko ditugu miluzen. Kaleku karagu. Portualdekuek. Bai, ez da? Zerotik hasiko gara, bigarren fase honetan, Garazi Roke Olan baserri izenik edo, inguruan, etxikuek? Igertu, nire baserri zen. Igertu, baserria. Ederra. Aiza, Paule, zuek? Familia Larrondokoa, baina Larrondo baserria. Ondo. Erto, babitaldeak prest, bigarren faserako. Definizioetan ere baserri izan emate edo beste agertuko da. Garazi Roke biogerne, Ados, lehenbizikoa Garazirentzat. Guazen, denbora. Landa laua edo lau xamarra batez ere belarra duena. Zelaia. Bai,
atmosfera eratzen duen gaz nahastura? Roke? Probatu? Airea. Airea, bai. Zerbait ikusteko edo horri begiratzeko modua? Ikuspuntua. Ikuspuntua, bikain. 4 edo 8 zati dituen euskal dantza. Euskal dantza? Aurreskua. Hegaztiek, saguzarrek eta intsektuek duten organoa. Egoa. Egoa, hori da. Dendetan aldizka egiten den prezioen beheraldia. Merkealdia. Bikain, zenaren bidezko ezaguera edo hautematea. Intuizioa. Intuizioa. Talde edo erakunde bateko pertsonen mailakako antolamendua. Hierarkia. Hierarkia, hori da. Jolasteko erabiltzen den beirazko bolatxoa. Ustarria. Ustarria. Eta Sumendiaren gainaldean dagoen sakonunea. Kraterra. Musika nota hau, anglosaxoiek B konsonantea. Ikere lanak irakurtzeko, Oso ondo ibili zari danok, Denak ere. 10 asmatu eta 1 puntu! Kiberan, urte hasi da bazterikotea? Isa, Paule, zuek ere beste hainbeste, Zigarko dugu. Ea baserrira puntu sorta bat ematen dugun. Eskertuko duteta. Zurekin hasita, Isa, lehenbizikoa, badator, denbora. Nafarroako herri eskultorea. Eskultorea... Oteiza. Oteiza, hori bai. Artisten aldagela... Kamerinoa. Kamerinoa, bikain. Ostadarraren lehenengo kolorea. Horia. Ez? Berdea. Ez? Arroxa, Ez? burdina, Ez? gorria. Gorria, hori bai. Kontinentetako bat. Australia. Probatu. Kontinentetako bat. Antartida. Antartika, hori bai. Ugari esateko modua. Amaika. Familia arteko lotura duena. Aierua. Aidea. Aidea, bikain. Autoz mugizerakoan ondoan eraman behar dena. Gidabaimena. Oso ondo. Sarrion handiaren itxasoan biziden kaioa. Kalapita. Bai, ez du asmatuta. Kalapita. Zazpi, 70 puntu! Ondo. Eroglifikoak. Garazi Roke, ezaguntzat, lehenengo 3 eta... Ianak asmatzen ditugun, badator lehenengoa, adidanok denpora. Talde horrek beti du... Arrakasta. Segi? Arrakasta handia. Bai? Ondo? Arrakasta. Jarraile aktore ikusten genuen, izpiluan alderantziz irakurri behar da, arrak, asma, tegaitxik aldatuta arrakasta, eta handia filma. Oso ondo, arrakasta handia. Bai, erogliok aurre ikusi zuen. Arrakasta segituan asmatuko dute. Lutza ezagun hau pixka bat, ez da? Oso ondo, bazara beran lagune? Erogliorena, ari naiz. Ibiltzazara WhatsAppaketa? Baina erantzuten du beti eroglifikotan. Zakitza egiten. Eta orduan dira eztabaida oso luzeak eta... Nik hori bez, Hori ere ez, Ez izu erantzun? Ez? Egingo dugu berarekin. Bueno, antxon bat, ni zero. Venga, bigarrena, denpora. Notre Damen ikusi ditut. Gargolak. Oso ondo. Oso ondo. Zuaren garrak, gar eta golak. Badakizue gargolak. Eta ze nostalgia, marrazki bizidunak, gargolak, Ui? harri bilakatzen ziren, Nik eta ez gero dakit. gauean esnatu, ez da? Bai. Ze polita. Ai, nik ez dakit hori. Pasako dizut, Atal guztia ditut DVD-an. Gargola berez oso kontzeptu Bai, ederra eta delako. non bizi ziren hauek, Batmanen herrian? Ez, hori nik asmatu dut. Igual bai. Igual bai, Igual bai, esan Parisen. Zakit. Parisen bertan. Pena. Notre Damekuek munduko ezagunenetaikoek. Bai, horrek bai. Hau gero oso beste. Ikartuko dugu. Oso ondo. Zuek segi asmatzen. 3. denpora. Noiz estrenatuko duzu? Bertsioa. Zer esaten dut amak? Txitzia. Ez, zerbino bat. Jantzia. Bale, segi? Jantzi berria. Bale. Oso ondo, Rafa. Ama, zerbino. Jan ez duen nahi, ume horri. Jantzi irakurri gero, eta berria. Bai. Jantzi berria. Jan, lehenbiziko saiakera zelako, 3. balitz izango litzateke. Joder! Jan, mesedez! Uste dut Gothamen, gargolak. Gotham, bai. Bueno, oso ondo hori da gutxeneko. 80 puntu, bikote! Bikain! Bai, Jan esaten da lehenbizikoan. Jan, eta 3.
Hirugarrenan hartu eta barrure. Bai, ez da. Bai. Nahi edo ez nahi, jan. Janin bide, Hori da. Janin bide bizitzan. Aiza Paule, eroglifikoak. A ber. Nahi dituzu, zauena. Bai, umetan jatun honak izan dagoak zarete zuek? Umetan garain. Oso txarra. Ez, beti. Paule ona, aiza txarra. Bai, Bai. Bat tristea da, Baina indarra baukazu. Lehenengo eroglifikoa, guazten den para. Betidanik bizitatu nahi izan dut. A ver. Nola? Vale. Bulgaria. Vale. Wow. Inglaterrako Charles hirugarrena erregean. Berak zezenari bull esaten dio, inglesez hitz egiten duelako. Bull eta garia. Bai. Ondo. Ega da, ingelesak eta zezen nahi badutan niri etorri zaidala, Torito. Hori ere asko esaten baitute. San Ferminetan eta ikusi izan ditugu. Bai. Zer handik hiltzen. Bueno, kontatu, izute hori. Bigarrena denpara. Hau bai. Trizain. Tetris, Tristea. Tetris bai. Erizain tristea. Erizain tristea. Erizain. Ez, erizain. Tetris eta tea bai. Hori neski ezer. Tristea. Nola dago? Tristea. Neska hori beteta ase. Betuta ase, ekenduta az. Tetris, tea. Azte tristea. Tristea. Aste tristea. Izaten duzu alakorik? Bai. Azte osue? Azte. Azte osue? Aixa da jatun txarra, aste tristea ditu, Paule benetik jaten du, aste guztiak dira honak. Bueno, ondo orekatuta, bikotea. Hirugarren eroglifikoa denpora. Gai horretan aditua da. Teologia. Teologian. Teologian. Zer da? Urbildu zarie. Gai horretan aditua da. Teorian. Zer da hori? Teo programa. Iluzeko? Miluzeko. Gai horretan aditua da teologoa. Gure logoa. Logoa. Ja. Bai, Claro. teologoa, logo bat. Claro, orain bai. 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 Logika ere behar izaten da. Ja. Baina logoa, teologoa hori behar genuen. Tira, bat, ikusi dugu behintzat. 30 puntu zuentza bikote. Ja ba. Aldeak nabarmentzen ari dira, Garazi Roke, eutxi erritmo horri, esaldi bihurriak badatoz eta. Bai? Zentzumen guztiak ondo aktibatuta, gargolen pare. Itxi da gaua, guazen puntuen izan. Demora. Hainbat. Ez? Hainbat. Ez? Landare. Eta... Ez, landare? Landare zuria. Landare? Horia. Landare? Landare eta... Ez, landare. Landare bat da. Bat da. Eta zuria. Ez, landare bat da. Erabilera. Ez. Eta hainbat Hainbat. erabilera. Horia. Horia. Horia, zuria. Horia Horia eta zuria. Zuria. Da, eta hainbat erabilera ditu. Hori bai. Horia eta zuria. Eta... Horla jarraitu behar genuen. Guztiak erabilita. Eta, zuria, eta... Bai. Eta... Hortxearitu gara, Bihurrin zer? Oso gaizto, Ia ba. Esaldi gaiztoak, kasi, Ia da. Bihurriak baino. Urrengoa seguru, hau sartuko da. Bai? Bokalak, demora. Bai. Eta ba, bi. Izenekin. Izenekin. Da ezaguna eta ezaguna, munduan. eta Aurkitu. mu. Eta mendian aurki daiteke. Aurkitu daiteke. Hori bai, oso ondo. Badaukazu komunikaziorik, Garbiñerekin? Garbiñerekin nik ez, zu bai akaso? Ez, zure errikidi da? Errikidea da. Inauteritan eta ikusi izan dut. Bueno, vale. esango dio zerbait. Baxa murtzeko esaldiak edo. Urrengo asmatuko duzu, haure bai. Ja ba. Zola dezagun. Demora. Kosmetikan. Ilea. Usain. Usain gozoa. Goxoa. Du. Eta... Kosmetikan. Erabiltzen da. Ilea hori mantentzeko. Baita ilea hori Baita mantentzeko ilea ere. hori. Mantentzeko ere. Hori da, oso ondo. Baita ilea hori mantentzeko. Zerraztona. Horadarri. Ai, berai ere, arritu zaio begira apur bat. Aguzia konfirmatzeko azken esaldi bat. Ados, bokalak, demora. Sendabelarra da. Gehien bat, ripako minarentzat erabiltzen da. Guau. Oso ondo. 380 puntu eta 2 izenekin da ezaguna eta mendian. Aurkitu daiteke, usain goxoa du, kosmetikan erabiltzen da, baita ile hori mantentzeko ere, sendabelarra da.
gehien bat tripako minaren zat erabiltzen da, zer da? Manzanille. Manzanilla, kamamila, ikuste zagun. Ondo! Komodina, haukaztue. Kamomila. Kamomila hilean, garai batean oso famatu egin zuen txurruk. Gure txurruk. Ematen zuen. Bai, gero hile hori guztia moztu eta horrazkera datu zuen, baina... Izango zan ur oxigenatua. Berak esaten zuen kamomila zela. Berak esaten zuen. Galdetu, txurru zertzen hori, argitu, sare sozialen bitartez. Alere zederra, kamomili batu batuzu. Mendizen da gero zukatuten itxi. Hori da. Alere gogorra, amumak, emoten zauen manzanile mendiku eta... Pero, azukre pixka bat ere, ez dakit etxean nola hartzen duzuen. Pote osue behar da. Askori ez zai gustatzen, Aixa, zuri gustatzen zaizu kamomila? Bai. Hori bai. Bueno. Vale. Zerbaiti baiet esatearen. Baiet esatearen, bai. Esaldi bihurri ere esango diogu, bai. Bai. Bai, noski. Bazen puntua pilatzera. Lehenbizikoa dator, denbora. Apirilean... Munduko zerealik landatuenetako bat da, eta apirilean maiatzean ereiten da. Ondo? Momentu batean, izan zarete The Shining pelikulako bizkiak, elkarrekin izketan. Edo, errezateko be. Bai, errosarioaren pare. Izena. Garrantzizkoa hemen esaldiak osatzea eta ondari zarete. Ea bokalekin, denbora. Ari. Aire. Eta beste bokal bat. Airea. Ai eta beste bokal bat. Aieru. Aie ez da. Ez da aie. Aiere. Ez da aia. Aiora. Aiora renteria musika taldea. Musika espezial honen Cereal espezial honen izan du. Cereal espezial honen izan du. Bale, neskak asmatu behar da, Bai. Bai, eta Google ertzeko moduan. Dela gauza asko esan baititugu. Bai, ondo. Tira, zerbait iritsi zaizu. Mezua bai. Mezua bai. No? Bajarrai ezagun mezua pilatzen, denbora. Irinarekin opil birbila Zereal honetatik irinarekin egiten da opil eta birbila. Oso, no. Ondo. Eta lanak ere, ahotsak ere ondo banatuta. Koruan, hori da, bi ahotsetara. Bai, errenteriari koruak egiteko. Ondo. Azken bat? Bai. Puntua behar ditugu, Denbora. Irakin. Ez da hi. Irakurri ondo. Loreekin. Ez aurretik bokal bat. Ez da. Ez da hil. Ez da ul. Olerkian. Ez da ole. Oliarekin. Oliarekin. Berotzen duzunean. Lehortu eta. Lehertu. Guau. Zezabiltzianok. Baja behar dut, Hogei puntu. Neskak, munduko zerealik landatuenetako bat da, eta apirilean eta maiatzean ere egiten da. Zereal honetatik eratorritako irinarekin egiten da pil, eta biribila. Zer da? Artoa ikuste zagun? Oso ondo! Komodina neska! Aterako dugu proba honen audioa, uste du psikofonia bat entak erakoztura geratu dela. Iztegia eta irakurtzeko geratzen zarete ba, geratu orai esaldi bihurretarako. Baina oso ondo, sokatirara bidean Galazik eta Rokek 280 puntu eta komodina. Aixak eta Paulek 160 puntu eta komodina. Ba, aldeak daude, baina sokatira horretarako dago, aldeak murrizteko, guazen sokatirara. Aixa Paule, zer bekasi erantzuten? Sokatirako galdera zoragarriak gu prest? Guazen denpora. Zein menditan eraiki zen Euskal Herriko lehen mendiko aterpea? Anboton. Gorbeian, zer adierazten du O3 simboloak? Oxigeno. Ozonoa. Erromako zein enperadorek sortu zuen Konstantinopla? Konstantinok. Bai. Garazi Roke, guazen denpora. Zein kolore du merenke gozoak Araban? Zurize. Bai. Guazen denpora. Zenbatekoa da gutxieneko altuera Portaventurako Dragonkan atrakzioan igoa izateko? Bat berrogei. Bai. Eta hori, Aixa? Txikia nintzen. Traumak. Ondo gogoan zenuen datua. Balekoa, Segi ezagun horrela, bixi-bixi. Ozen, Garazi eta Roke, zuen txanda. Guazen denpora. Euskal Herriko zein hiritan ospatzen da punto de vista jaialdia? Gasteizen. Iruñean, zein letrarekin adierazten da biderketa eragiketa? Ekisa. Bai. Aixa Paule, guazen denpora. Zein animalia agertzen da Andorrako banderan? Paso.
Beia, zer darama buruan pupuk? Paso. Tirita bat, zein kolorerekin lotzen dira tuaregak? Paso. Urdinarekin, araian bazaude, zein probintziatan zaude? Araban. Osondo. Ai. Iraulita erabat, markagailuak, Garazi Roke aurre hartuta nabarmen. Komodinare badaukazue punturik ez galdu alperrik. Guazen denpora, nola du izena zara Azurza musikariaren azken lanak? Komodina. Hemen berriro. Komodina erabilita, 26 segundo, aldalitezke kontuak oraindik ere, Aixa Paule animo. Guazen denpora, zenbat puntu irabaz daitezke gehienez saskibaloiko jaurtiketa batean? 3. Oso ondo? Garazi Roke, denpora, zein urtetan legeztatu zen ikurriña Euskal Herrian? 1979. 7. Zein taldek abesten zuen, Malko haiei esker orain itsasoa gara? Ken 7. Bai. No, puntu batzuk ere kendu dizkiogu. 7 baino gehiago markagailuari, Aixa Paule, zuen aldera etorri dira, beraz, eutxi. Denpora, kromofobia duen pertsona batek zer dio beldur? Kolorea. Oso ondo. Garazi Roke, denpora, zenbat da lau bider biken bi? 6. Bai. Historia irakasleak matematiketan ere. Bai. Fin. 25 segundo, Aixa Paule, komodina daukazu, Guazen denpora, zenbat urtez jarraian irabazi zuen Miguel Indurainek Frantziako turra? Komodina. 5 urtez jarraian. Erabilita, komodin guztiak, 120 puntuko aldea, 220 puntuko aldea barkatu markagailuan. Barkatu Aixa Paule bere. Garazi Roke, eutxi. Guazen denpora, zein aktorerekin batera ikusiko dugu Ramon Agirre hobe isilik antzerki obran? Itziar Ituño. Oso ondo. Aixa Paule denpora, zenbat kontsonante ezberdin daude marmartiak itzean? 2. Lau? 30 segundo, Garazi Roke. Guazen denpora, nork irabazi du azken Zegamaizkorri? Paso. Kilian Jornetek, zein bertsolariren izena du Bertsozale elkartearen dokumentazio zentroak? Paso. Kenpelar, zenbat kolorez osatzen da Rubik kuboa? 4. 6 kolorez, nola du izena ITVk aurrentzako argitaratu berri duen podcastak? Paso. Dodoa, zenbat egun izango ditu maiatzak 2023an? 30. 31. Zein iritako postura iritsi behar zen Titanic itsasontzi handia? New York. Bai. Eta bizirik, 30 izan baita lehenbiziko erantzuna, 30 zen zuzena. Aixa Paule, demora gehiago behar genuen puntuak irabazten jarraitzeko. Bai. Animo. Guazen denpora, zer ematen dio Asterizi erabe magikoak? Indarra! Eta gehiago behar genuen, sokatira amaituenerako. Ez du, baina aurrera Garazik eta Rokek 245 puntu. Aixak eta Paulek 195. Aixa Paule, sokatiran ezin aurrerekin, baina ordurarteko lanak ederto beteta, zemuz? Ondo, Gaurko programan? Ondo, eta hurrengorako gogotxo. Priori. Eta hurrengorako gogotxu, gube segun zaino gongo gara, eh? Hau paneskak! Zima bere! Garazi eta Roke! Esan dugu lehen, etorkizunera bidaiatzeko aukera izan ezkero. Bueno, bidaiatu dugu. Finalean gara. Zakuaren bila, oso ondo, sokatiran. 245 punturekin sailkatu baitzarete, eta zakua irabazi ez, baina dirua pilatzen, 1.468 euro irabazi dituzu. Oso ondo. Zago txarto, baina zakua ere etengabe gora doa. Erne, gaur jokoan baititugu, 19.603 euro. Zalo, Eta, 19.603 euro. Aroma, Zupentsa, basotxu baten sartu, amakoa jarri, zuaitzetik zuaitzera da izarrei begiregon. Eta dirua kontatzen. Zer egingo dut, diruarekin. Garazi Roke, baso zaliek, basaria. Bai, txangoren bat eitzeko, bai? Bai, noizien behin. Bueno, txangoren bat egingo dugu, basoetan zer ibiliko gara, badakizue zakuaren bilan hiru eremuetan denporera izango dugula zazpi kontzeptu hauek sartzeko. Adi, gaur, zakuaren bila eremuak hauek. Pagadiak, pinudiak, ariztiak. Ondoren azalduko diren baso hauek, pagadiak, pinudiak edo ariztiak diren asmatu beharko duzue. Prest? Bai. Badatoz, 1 segunduak, denpora.
Lehenengo basoa, irati. Irati. Nik ustot pagadize dela. Apurbete bai badauz aritzek eta, baina dekotenak ordue pagadize dela. Xiberta. Aristize izen lehi. Izenak belarrire motezte, baina enaz egon, ez dut ezagutzen, baina aristizen ipiko. Oma pinu dize. Gure bueltakoa da, hori ezagutzen dago. Orgi. Jo, ez dakit non dauen, ez dut entzun izena, inoiz, igual... Aristi edo pagadi. Pagadire, egotako dugu, edo... Pagadia. Bueno, venga, ba. Aitzondo. Aitzondo. Ideari pez. Ideari pez. Izena gaitik igual baina aristia. aitzetik etorko da igual. Aitza, arrizea. Ba, aristire, venga. Aristire. Legaire. Legaire. Ez tekot ideari pez. Pinu, ez que raro itzen dazte pinudi batek izen aukitzie. Omakoa berez izanako, baina pagadire, edo aristire. Aristire. Ez dakit ideari pez. Otzarreta, Otzarretan. Orbean, aldatuko dugu baten bat. Hogei segundu, aldaketak egiteko. Irati, otzarreta, nik horrek itziko neman zen. Legaire, ez que ez dut ezagutzen. Xibertak, entzun dudeko, baina... Bai, baina... Xiberta, Azken segundu. Ez dut referentziarik. Bale, hola nitziko dugu, ezta? Xiberta, 3 bat eta 3. 3? Hola, dago moduen. Bat. Eta denpora. Bakokatu ditugu, baso guztiak. Iratira goaz, iratiko baso ezagunera. Pagadia da irati? No, Euskal Herriko basorik handiena da iratiko iana. Eta kontuz, Europako pagadi izeidi handienetan bigarrena. Aitzondo. Aristia dela. Esan dugu, zuzena da? No, Legazpin, dago Aitzondo, 125 hektareako aristia da. Omara goaz. Pinudia dela, diogu, Garaztik eta Rokek esan digute, hau bai, etxe ondoko edalako. Oma, pinudia da? Bai. Baso sorgindua edo margotua ere esaten zaio, Agustin Ibarrolak margotu baitzituen bertako pinuak. Pinudia hau. Otzarretako basoa, ezagutzen duzue? Bai. Gorbeian. Pagadia da? Bai, ez esan horeke. Trukakia. No, Otzarreta Gorbeiako Bizkaiko aldean, Barazarretik gertu dagoen basoa. Pagadia. Ez dugu erabiliko, ez teko gu ideari pez, orduen. Nafarroako, Lapurdiko eta Arabako baso bat. Hortxe ditugu, esan dakoa, Arabako, Lapurdiko eta Nafarroako baso bana. Nafarroan, Ultzamako bailaran orgi, pagadia da? Aristia da orgi, Legaire bai pagadia, eta Xiberta Lapurdin pinudi bat. Lastima! Gaur ere sekulako saioa Garaztik eta Rokek, baina luzeko basoan galdu gara, ez dugu zakurik lortu, baina kontuz, 1.468 euro eskuratu dituzu eta urrengoan gehiago, bikote! Etorri urrengoan be, luzeko basoko abeste ederronetara, eskarek asko rebati erne. Horor!